dut eskertzeko dela aldi berean hori bada, baina ikusi behar da ez dela harritzekoa Tolosa aukeratu izana ez. Zergatik, Tolosak mendizaletasuna eta mendiarekin historian zehar eukidun harremanengatik. Aste honetan, Naturaldia 2011 ospatzen ari gara. Eta horrek esan nahi du, naturari zortzaion errespetua eta naturak gizarteari eskaintzen dion guztia herri ekilibratu bat egin alizateko. Azken finean, horrek mendizale izatea, mendia maitatzea, esan nahi du ingurumena zain nengo deula. Horregatik guretzat importantea da, datorren astean, antzokian antolatu diren bi egun horiek, 10 eta 11. Tolosarrak eta Tolosaldeko eta Gipuzkoa Zabaleko hainbat mendizale eta naturzale eta bidaiari eta abarrekok Leidor zinemara hurbiltzeko aukera hori egingo dutela eta Gasteizko nazioarteko mendizinemaldiaren pelikularik onenak dastatzeko aukera izango dutela. Mendizinemaldian biltzen ditugun pelikulak ez dira bakarrik eskaladako pelikulak, edo Himalaian egiten diren pelikulak. Dira eskiari buruz, gaur egun hain modan edo hainbeste praktikatzen diren muturreko kiroloiek ere bai. Lur dan kalekoa eta zenbat lur dan lurra benetazkoa horri eta horrek sortzen dituen bizipenak eta arazoak ere bai eta gozamenak hori guztia atzerrian izena jarri dute horreri. Eta horri deitzen zaio mendiko kultura. Zinemaldiaren iparrak horre markatzen du, mendiko kultura hori. Nazioarteko festivala da, hori oso garbi eduki behar dugu. Euskal Herriko izena mundu barrenean zabalduko duena, lehiakorra da. Lehiakorra da zentzu honenean noski. Urtero izan ditugun 3 ediziotan 70 pelikula jaso ditugu, bataz beste 40 pelikula izan ditugu 9 egunetan zehar, eta aurten espero dugu zenbaki horiek gehitzea. Iaz, Gasteizen bildu ziren 50 atzerriko pertsonak izena handiko pertsonajeak, mendian inguruko bai eskalatzailea zinemagileak eta bar. Eta ikusten genuen hori guztia 9 egunetan lagatzea esala nahikoa, ez? Eta hortan sortu dugu, hasieran pentsatzen genuen, sortu behar genuen menditurra, ez? Eta menditurraren lehendabiziko geltokia hori handia da Tolosa ekartzea. Leidorren izango dela, bai, 5 euroko diala sarrera bakotxak, egun bakoitzeko,